0 eta 18 urte arteko kalitatezko hezkuntza proiektua da gurea. Euskalduna, nazionala eta komunitarioa. Euskaran eta euskal kulturan oinarritua eta beste hizkuntza eta kulturei irekia. Aitzindariak izan ginen eta aitzindariak izaten jarraitu nahi dugu. Geurea dugu hori ikastolok eta horixe egin dugu sorreratik gaur egunera arte. Ikastola aurrera atera. Iazko ikasturtean eta aurtengoan, COVID-19ak bete-betean jarri du ikastola betekizun horretan. Jendartearen beharretara egokitu behar izan dugu, zailtasunen aurrean irtenbideak topatu eta egin dugunean hutsuneak identifikatu eta zuzendu. Koronavirusak denok harrapatu gintuen ustekabean martxoan. Egun batetik bestera, hezkuntza jarduera guztia egoera berrira egokitu behar izan genuen, aurrez ezarritako irizpide eta jarraibiderik gabe. IKT baliabideek garrantzi berezia izan dute testuinguru honetan. Zorionez, ikastolak aukera izan du hala behar zuten ikasle eta irakasle guztiei baliabide horiek eskura jartzeko. Indargune garrantzitsua izan da hori. Bestalde, IKT baliabideen gaineko formazioa indartzea ekarri du COVID-19ak. Zailtasunek aukera berrien aurrean ere jartzen baikaituzte. Beharrak bultzatuta, besteak beste, lehendik abian zen ikastolako bide-orri digitalean aurrera pauso nabarmenagoak emateko parada izaten ari gara, baita aukera berriak aztertzeko tartea ere. Etapetako jarraipen batzordeak dira pandemiaren beste ekarpen bat. Zuzendaritza taldeek eta guraso ordezkariek osatzen dituzte, irakaslegoaren eta familien arteko harremana jarraia izateko eta berau estutzeko gune gisa. Ez dugu denetan asmatu, hutsuneetatik ikasten eta hobetzen joan gara denok. Gorabeherak izan ditugu. Horren guztiaren gainetik ordea, komunitate osoaren ahalegina, enpatia, borondatea eta elkarlanerako jarrera azpimarratu nahi ditugu. Koronavirusak ikastolako komunitatea indartu duenaren zalantzarik ez dugu. Eta ikastola bera ere bai. Berezkoak, jatorrizkoak baititugu ikastolok ezaugarri horiek. Elkarlana, elkarzaintza eta ekinez egitea. Zailtasunak zailtasun eta erronkak erronka, proiektu pedagogikoa etengabe hobetzen ahalegintzea da gure premisa. Ikaslea erdigunean jarriz. Aurtengo ikasturteko aurrera pausoak zein mugarriak eta etorkizuneko erronkak bilduko ditugu hemen, ikastolako hezkuntza proiektuaren ikuspegi orokorra ematea xede. Hezkuntza ezinbesteko tresna bada egungo zein etorkizuneko jendartea eraikitzeko, hezkuntzak egun zein etorkizuneko jendartearen beharretara egokitu behar du. Aurrera egin behar du beraz. Baliabide pedagogikoak dira horretarako zutabe. Iaz, ikastolan, inoizko baliabide pedagogiko gehien izango genituela esan genuen, eta aurten gauza bera esateko poza dugu. Izan ere, ikastolak berak onartu eta bere gain hartutako aparteko baliabidei esker, bestelako laguntza batzuen babesarekin, iazkoa gaindituta, inoizko baliabide gehien izango ditugu aurtengoan, alor pedagogikoan lanean aritzeko. Ikastolako pedagogia batzordearen indartzea batuko zaio horri ikasturte honetan. Kutxa ekoguneako taldearen laguntza eta aholkularitzaz, 2020-21 ikasturteko berrikuntza nagusietakoa ainabitarteko baso eskola da. Momentuz, nagusiki, 3 eta 9 urte bitarteko aurrei zuzendutako hezkuntza baliabidea. Natura ikasgelara ekartzetik edota ikasgela naturara zabaltzetik haratago, basoa bera bihurtzen da ikasgela, bere errutina, arau eta edukiekin. Eduki horiek kurrikulum ofizialean oinarrituta daude, eta baliabide didaktiko garrantzitsuena natura bera da. Horrez gain, haurraren eta naturaren arteko elkarrekintzari esker, ikasleen garapen osoa bultzatzen da. Eta horre guztiak bat egiten du ikastolako ikasleen irteera profilarekin. Bizi dugun aparteko egoerak azaleratu eta azeleratu badu ere baso eskolaren proiektua, ikastolako hezkuntza proiekturako ekarpen interesgarria izango denaz ziur gaude. Azken finean, Orete ikastolako eskaintza honen helburu pedagogikoak edo ardaz pedagogikoak ikastolaren hezkuntza proiektuaren berdinak dira. Hemen bilatzen duguna da alde batetik ikasleak
ikaslearengan konfiantza izatea, ikasleak bere gaitasunetan konfiantza izatea, eta konfiantza hori garatzea. Hori uste dugu beharrezkoa dela ikaslearen osotasun hori garatzeko. Bestalde batetik oso garrantzitsua irakasleak maitasuna erakustea aurrari, maitasuna, errespetua bere gaitasunetan, errespetua bere egiteko moduetan. Eta hirugarren ardatz pedagogiko bat da talde izaerarena. Oso garrantzitsua da, haurrak taldekidea da, ikuspegi sistemiko bat garatu nahi dugu, ikaslea sare bateko parte bada, eta uste dugu baso eskola honek aukera hori garatzeko aukera handia ematen dula. Ikasleen gaitasun, trebezi, ahulezi, kezka eta bar garatu edo garatuko genituzke, eta azkenik jolas librearen bidez uste dugu ere ikasleak jabetu ahal izango direla ingurune natural honek eskaintzen dizkion gauza guztietaz, eta era berean denboraren poderioz ere uste dugu naturarekiko izango duten errespetu hori ere handitzen joango dela. Haur hezkuntzaren eta lehen hezkuntzaren arteko zubia sendotzeko harri bat gehiago ere jarri dugu. Iaz, lehen hezkuntzako azken urteen eta derrigorrezko bigarren hezkuntzaren artekoa indartzeko ahalegina egin ondoren. Lehen hezkuntzako lehen zikloan, haur hezkuntzako proiektuari jarraipen zuzena ematen hasi gara. Orain arteko pausoekin jarritako zoruak horretarako aukera ematen duelako. Badakigu haur hezkuntzatik lehen hezkuntzara joaten diranean, lehenengo mailan hasten diranean, beraientzako aldaketa handi txamarrak datozela, ezta? Alde batetik taldekideak hasten ditugulako, irakasle berria aurkezten zaielako, espazio berri batea datozelako, eta zerbitzuak ere berriak dituzte, ezta? Autobusan kasu. Horren aldaketa handian jakitun geanez, saiatu gea behintzat aurten bereziki haur hezkuntzan ematen nahi dian aldaketa pedagogiko horiek pixkanaka lehen hezkuntzara ekartzen, ezta? Eta horregatik lehenengo mailan saiakera berezia egin dugu, zirkulazio librea edo zirkulazio autonomoa edo txokoen antolaketa hauek ere lehenengo mailan eman daitezen. Eta honekin batera baita noski, lehenengo mailan ematen ditugun proiektu hauei ere utziko diegu, baina beste malgutasun batekin. Aldaketa metodologikoak datozen bezala, honek isla izaten du azkenean ebaluazioan. Eta lehenengo mailan eta bigarren mailan bereziki lehenengo zikloko irakasleak buru belarri jarri gea, lehenengo mailako ebaluazio informea pixka bat egokitzen etorri dian metodologia berri hauek kontutan hartuz, ezta? Horregatik, dagoeneko Gabonetako informea adibidez egokitzeko aukera izan dugu, eta asmoa bada LH-ko lehenengo zikloko ebaluazioan ere metodologia berri hauen isla izan daitezen. Genekin aurtengo ikasturtea berezia izango zala, eta iraila eta urriei dagokionez legin berezia egin dugu beraien arteko elkar ezagutzan, talde kohesiorako dinamika desberdinak egiten, kanpo espazioan denbora gehiago jolasten pasatzeko, eta pixka bat hau ere izan da azkenean beraien lehen hezkuntzako egokitze honetan asko xamortu dien ekintza sorta. Koronavirusagatik udan linoko eraikina eraberritzeari ekiteko aukerarik izan ez dugun arren, udako hilabeteetan izan proiektuarekin aurrera egiten jarraitzeko egokitzapenak egin dira eraikinean, etorriko den eraberritze obraren osagarri. Haurra gaitasunez betetako pertsona dela eta berezko gaitasuna duela sinetsita, behatzeko eta lan egiteko modu berritzaile eta eraldatzaileak jorratzen ari gara. Bide horretan irmo aurrera egin ahal izateko, espazioek ere horri erantzuteko prest egotea oso baliagarria da. Horiek horrela, esan bezala, esmalteriako eraikina erabat eraberrituta eta linokoa egiteko proiektua martxan, haur hezkuntzako etapa osorik, hasieratik bukaerara, ariko da baldintza beretan lanean. Derrigorrezko bigarren hezkuntzan, iazko aurrera pauso ez gain, kurrikulum aniztasuneko proiektuan eskailera maila bat gora egin dugu. Laugarren mailan ez ezik, hirugarrenean ere ikasgela bat dugu, 2 urterako bermearekin gainera. Garrantzitsua da aurrerapena, behar jakinak edota bereziak dituzten ikasleak hobeto hartatzeko aukerak sendotzen baititu. Kalitateaz gain, ekitatea lortu eta aniztasuna zaindu behar ditugu.
Urteetan horretarako laguntzarik eskuratzea lortu ez badugu ere, taldeak egindako ahaleginak, lanak eta proposamenek eman dituzte fruituak. Iaztik modu xumeagoan proiektuari ikastolako baliabide propioekin berrekiteko apustuari, Jaurlaritzatik erdietsitako iazko zein aurtengo laguntzak batu zaizkio, eta proiektua nabarmen sendotzea lortu da. Azkenean, gela txikan egotearen puntu positibo bat da, edozein galdera pertsonalizatu baduzu edula, hor da, gazulazutzako pertsonal. Gure aldetik argi duguna da, azken batean txiki-txikitatik gure ikasleak izan dien familiak eta ikasleak diela, eta azken batean nahiko genukena da, hauen etorkizuna ere bermatu ahal izateko modu duin eta zoriontsu batean DBH-ko titulazioa eskuratzea, ez? Eta hori da azken batean, DBH behintzat dibertsifikazio gela hauek edo gela inklusibo hauek ematen digutena. Zu ikustezunean, adibidez nire puntutik behiratuz, aurten behintzat dena probatzen nahi naiz. Eta horrek behintzat motivazio asko zera handiago emate izu, eta azkenean etorkizuna nahiko gertu eta ongi ikusten ezu. Eta modu hortan, badienez, bestela ere pendiente irakasgairen bat edo dutenak, ebaluazio jarraiaren aukera ere ematen zaie, ezta? Ikastola handia dela, eta ikastola handia izanik ere, aniztasuna handia dugula, eta honek bermatzen diguna da, zailtasun gehien dituzten ikaslei ere, modu goxo batean DBH-ko titulazioa ematearen aukera. Batxilergoan, IKT baliabideak indartu dira. Berez, berritzeko momentua heldua zelako, zein COVID-19ak eragindako egoerari hobeto erantzun ahal izateko. Horrez gain, azpimarratzekoa da Oiartzuko tutoretza jarduna. Oiartzun, bere lan egiteko moduagatik eta tamainagatik, ikasle bakoitzari arreta pertsonalizatua eskaintzen zaio, bide lagun izanez. Oiartzun, guraso zein ikasleentzako banakako arreta eskaintzen da tutoreen bitartez. Ikasle bakoitzaren beharrak asetzea da helburua, ikasle, irakasle eta gurasoen elkarlanari esker. Ikastolako zerbitzu eta eskolaz kanpokoei dagokienez, aurten ahalegin berezia eta handia eginda COVID-19ak eragindako egoerara egokitu naizari aurre egiteko. Hezkuntza proiektua ikasgelatik haratagokoa dela sinetsita, ikuspegi eta jardun integrala helburu, zerbitzu osagarriak zein eskolaz kanpoko ekintzak aurrera ateratzeko esfortzua egin dugu. Ikasgelako bertako bizikidetza talde, irizpide, neurri eta arauberak errespetatuz. Eskolaz kanpokoen kasuan, gaur-gaurkoz, egoerak horretara eraman da, eskola kirola eta psikomotrizitatea eta jolasak dira abian diren ekintzak. Amaitze aldera, ikastolaren eguneroko kudeaketa eta funtzionamenduari ere tartea eskainiz, aitatu batetik ikastolako prezio eta beka sistemaren gaineko azterketa egiten ari garela, egungo jendartearen beharretara egokitu eta eguneratzeko xedez. Finean, ikastolak denona eta denontzako izan nahi baitu. Bestetik esan, Orereta eta Oiartzo ikastolok hitzarmena sinatu dugula Goienerrekin, energia berriztagarrien sorkuntza eta kontsumo kooperatibarekin. Hemendik aurrera, bi ikastolek kontsumituko dugun energia 100% berriztagarria izango da. Hartutako erabakia eta emandako aurrera pausoa kualitatiboa da, kuantitatiboa baino gehiago. Ikastola, izaera eta filosofiarekin erabat bat egiten duena. Finean, Goienerrek subiranotasun energetikoa berreskuratu nahi du, egun sektore elektrikoan liberalizatuta dauden esparruetan eraginez. Bide horretan, ikastola bezala, irabazi asmorik gabeko kooperatiba da Goiener. Azkenik jakin, Kalaka enpresaren laguntzaz iaz landu eta diseinatutako berdintasun plana exekutatzeari ekin zaiola, proposatutako ekintza planari jarraiki. Eta derrigorrezko bigarren hezkuntzako eraikinean, karga jasogailua jarri dela, irisgarritasunaren mesedetan aurrera pausoak ematen jarraitzeko xedez. Orereta ikastola.eus webgunea ere berritu dugu.
Herriko Talaios kooperatibarekin elkarlanean garatu dugu. Ikastolako komunikazio sistemaren bihotza izatea du helburu, gainontzeko tresnen oinarri eta iturri, baliabide dinamikoa, eguneratua eta erabilgarria. Momentuz, atal orokorra eta familiena daude martxan. Komunikazio tresna bizia da webgune bat izatez, eta saiatuko gara funtzionalitate eta baliabide berriak gehitzen joaten, eta hala behar bada daudenak moldatzen edo hobetzen. Hasi bezala bukatu nahi dugu, aitzindari izan ginela gogoratuz eta aitzindari izaten jarraitu nahi dugula azpimarratuz. Aurrera egin nahi dugu. Berezkoa dugu hori ikastolok, eta ahaleginduko gara hemendik aurrera ere horrela egiten. Elkarrekin eta elkar zainduz.